Gabonetarako afari bat egingo dugunez, erabekiko dugu zein lekutan egingo dugun. Az gaitezen. Afari bat, Bueno, zer? Ni proposatzen dizuet Garagardotegira joateko ez dugulako zertan erreserba bat egin behar, eta gainera edozein orutan joan da, izango dugu aukera afaltzeko. Ni ez gustatzen, azkenean zer oilasko jango dugu? Baina, hainbat aukera dituzu, dakazu oilaskoa, eta gero baita ere daukazu goran, mesala, hamburguesak, entzaladak, sandwitcha dakazu, sandwich aldea, edo sandwich hamburguesa eta patata alde bat, eta gero beste alde batean dakazu oilaskoa, odolostea eta lako gauzak. Baina Gabonetan joateko nire ustez janari pizka bat landua behar dugu, ezta? Eta gainera, ez dakit, neguan faltan botatzen dugu itsasoa eta leku eder bat joateko. Adibidez, el hogar del pescador oso leku aproposada joateko. Horrez gain, bertoko produktuak aurkituko ditzakegu, eta arraina edo haragia erabakia ahalko dugu. Kalitatea oso ona da, eta Barkatu Gladys, baina esan duzu Garagardotegian ez dugula itsasoa ikusiko, eta oso terraza handia non itsasoa ikusten da. Ikusten da superportua, baina ez da ikusten portu txikia. Eta desberdina da, merkantzia eta jaraia. Zuei zer iruditzen zaizue, bi aukera? Bueno, ni gora erabaki nuen, baina Gabonetako afaria izango dela ikusita, deskartatuko nuke nire jatetzea eta... Deskartatuko dugu. Gabonetako afaria izan da, zerbait preparatuagoa izan beharko litzatekez. Nik dauka beste proposamena, sotavento. Zer iruditzen zaizue? Sotavento janari landua, eta ez da mandanga, baina bezain garestia. Bai, baina sotavento badagoan sartuta, santurtzin, ez dakit, ez da leku oso polita. Naiz eta barruan oso ondo dagoen, leku nahiko iluna da nire ustez. Nahiago dut leku irekiagoa. Gainera, hartzen dituzu 10 plater eta ateratzen zara gozearekin, beraz. Bai, baina behin atera zitzaigun ziguten ardo ospinduta eta ez zitzaigun gustatu. Beraz, nahiago dut el hogar del pescador joatea. Baizka, behitu, nik joan nintzen, mandangara eta hartu nuen entxalada. Eta txitxar bat, eta €48 probatu zizkiat eta iruditzen zen pasada bat. Bueno, kafea bat. Zartu zegoen, ezen denbora, bazen, zuk aukeratu zenuen txitxarro, garai horretan, baina ezen txitxarro garaia. Beraz oso garestia zen. Noiz joan nintzen diba. Noiz joan nintzen diba. Bezugo garaian. Ez Erikarekin ados nago, niretzat oso garestia da. Nik beste aukera bat aukeratuko dugu. Ni gustatzen zait batzokia, zeren eta oso merkea den. Eta badauka eguneko menua eta karta. Eta karta oso berezia da. Baina, eguneroko menua oso ondo dago, agian. Baina Gabonetan joango garenez, nire ustez... Gabonetan, baina beste egun batean joango gara batxokira, oso aukera ona. Eta gero parranda bat egin nahi badugu, igorara joango gara, baina ezin dugu jarrazu. Nik zaituko nintzateke, guztuko ditxe dateke italiarra den jatetxe batetan egotea, eta Santurtzin dagoen bakarra bada Via Veneto. Porturako bidean dago, duan. Ez dago ainurrun, gero eman aldugu paseoa dena duzena, eta gainera mandanga baino askoz merkeagoa da, eta ez da informala sotavento bezala. Nire ustetan, jateko aukerak gutxi gora bera
ez dira berdinak, dira guztiz ezberdinak, eta guri guztioi gustatzen zaigu Niri gustatzen zait. Jolani Ez que Ana zeliaka da, beraz ezin da joan. Eta niri esnekiak, Ez dakit ezatzen. katu egiten dizkit. Esnekiak. baina esnekiak badituzu Ba, tu alduzu ensalada. Bai. Ez da, esnekia, eta dago tomate ensalada oso nadana. Vale. Adibidez. Zer gainera, ez da, ez sotavento, ez bando garen prezioa, eta ez daukazta ere garagardoteriaren prezioa, beraz, da erdiko bat. Eta gainera aukera dago arraina edo okela hartzeko edo neutroagoa den zera bat, ez dakit pasta edo Orduan, mandagatik Gazta eta bento, kenduko dugu. Baztertuko. Eta gora baita. Eta gora ere. Eta Venga, gora zeo zer baita. desberdina egiteko eta nazioarteko jatetxe bat joateko, bai, Bia Beneton, baina hurrengo urtean Mandagara. Gabona. Teria, ez, gabonetan, ez da... Hori inauterietan, no? Ados egon beharko. Orduan, batxoki edo italiana. Ba, batxokian. Eta egunero Kontuan hartu joateko... behar dugu prezioa oso merkea da eta krizia dela kausa oso importantena da. Ja, baina, bueno, gabonak dira eta gainera Bia Beneto portuan dago, ez? Batxokia hurbilago dago. treneko zeretan dago, Bueno, eta biztak ez dira. getxo ikusi behar duzu. Ikusi dezakezu. Baina behar bada batxokiko karta ez da inberezia. Bueno, beste egun batean joan alko gara, ez da. Dago egurren batean, Lana izango dugu, ez da gora zori. izango dugu pilan. Eta, Bueno. Sonia, konbentzitzen. Venga, Bia Benetora joango gara. Vale, Bia Benetora. Hau da gure aukera. Eta zer aurkituko dugu, leire? Pues guatxupin bat atea. Eta gero, bromak eta egiteko, osea, bakarrik menua irakurtzen ja hasia gara jaia. Bai? Bai, zuk esaten diozu hori, kamareroari. Per favore, va bene, Via Veneto. Eta ja parrandazten hasi dezakegu. Bai, azerora joango goiatik. Hori ere hain da itxia dago, Gladys.